Hiru datu emango ditut. Lehen datua, azken 11 urtetan ez dira inoiz eguneratu etxebizitza prestazioak. 2008an egin zenean diru sarrerak bermatzeko errentaren legea, bertan sortu zen etxebizitza prestazio osagarria. Ideia zen, babes publikoko merkatutik kanpoan alokairuan zeuzkaten familiei prestazio osagarri bat ematea etxebizitza ordaintzeko, eta kopurua zehaztu zen 2 urte ondoren. 2010ko urtarrilean, hain zuzen ere, etxebizitza prestazio osagarriaren dekretuan. Kopurua zehaztu zen hilean 250 eurotan, eta kopuru berezi bat ere aipatu zen 320 eurokoa, kasu berezi batzuetarako, esate baterako guraso bakarrak, 2 seme alaba edo gehiago haien ardurapean zeuden kasuetarako. Beraz, bai 250 euroko kopurua, baita 320ko kopuru berezi hori 2010ean zehaztu ziren. Kopuru berezi hori 320 eurokoa ez da inoiz ere aplikatu. Zeren eta urtez urte aurrekontu lege guztiek haien xedapen gehigarrietan mugatzen dute aukera hori. Beraz, beti ere, etxebizitza prestazio osagarria 250 eurokoa izan da hilean. Ondoren, etxebizitza legea egin zenean 2015ean, bertan sortu zen etxebizitza prestazio ekonomikoa. Ideia zen, etxebizitza eskubide subjektiboa aitortzen zitzaien familiei, ez baldin bazegoen haientzako alokairu sozialeko etxebizitza bat, horren ordez eman alizatea prestazio ekonomiko hori, berriz ere alokairuaren merkatu pribatuan ordaindu alizateko gutxienez alokairuaren zati bat, ezta? Eta ulertu zen, ordezkatuko zuela denborarekin etxebizitza prestazio osagarria eta beraz kopurua berdina izango zela, hilean 250 eurokoa. Esan behar da, ez dela inoiz eguneratu 11 urte hauetan, eta beraz, hori izango litzateke lehen datua. Bigarren datua, etxebizitzaren alokairuak igo dira Euskal Autonomia Erkidegoan azken 11 urte horietan 17%. Idealista webgunera jotzen badugu, idealista web atarira, bertan ikus ditzakegu zenbait datu eta 2010tik 2021 bitartean ikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan alokairuen igoera izan dela 31%koa. Pixkate esageratua izan daiteke, eta egia esan, akaso higiezinen atari pribatu horrek badauzka interesak baita ere prezioak pixkat puzteko, eta nik uste hemen gauden guztiok adostuko dugula fidagarriagoak direla Eusko Jaurlaritzak berak ematen dituen datuak, ezta? Beraz, joan gaitezen Jaurlaritzak ematen dituen datuetara. EMA estatistikak, alokairu merkatuaren estatistikak, ez dauzka datuak 2010tik, egia esan bakarrik dauzka 2016 eta 2019ko bigarren hilabete bitarteko datuak, baina bakarrik 3 urte terdi horietan ikusten da nola alokairuak igo diren 625 eurotik 688 eurotara. 3 urte terditan 10% igo da etxebizitzaren alokairua Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta badago beste inkesta interesgarriago bat kasu honetan hartzen dituelako, aipatzen ari naizen 11 urtetako epe osoa, eta da OFIN datua, higiezinen eskaintzaren inkesta, honek bai ematen dituela 2010ko datuak, eta garai hartan 875 eurotan bazegoen alokairua, kopuruak emako datuak baino handiagoak dira oinarritzen direlako eskaintzan, eta ez benetan alokatzen diren kopurutan, baina bilakaera aztertzeko
baliogarriak dira, eta azken datuak, 2008ko laugarren lauhilekokoak, 1.040 eurotan daude. Beraz, esan daiteke, ofinen arabera, Eusko Jaurlaritzaren estatistika horren arabera, alokairuak igo direla 17,1 azken 11 urteetan. Eta denbora tarte horretan, lehen esan dudan bezala, etxebizitza prestazioak ez dira igo. Hori litzateke bigarren datua. Hirugarren datua, Euskal Autonomia Erkidegoan alokairuan dauden personek egin behar duten esfortzu ekonomikoa haien errentarekiko da Espainiar estatuko altuena. Eta hori ikus daiteke pasaden urtean INEk ateratako encuesta de las condiciones de vida 2019 ezagunean, datu hoiekin Comisiones Obrerasek atera du txosten bat oso interesgarria deitzen dena la vivienda de alquiler en España, eta daukagu ohorea zerrenda honetan ranking hau lideratzeko. Espainiar estatuko autonomi erkidego guztietan, País Basko hemen ikusten da lehena, bertan alokairuan dauden pertsonen artean, haien diru sarrerak 30% baino gehiago dedikatu behar duten portzentajea da 75%koa. Bigarren autonomia erkidegotik 5 puntu gehiagora. Alegia, nahiko distantzia handiarekin, Kanariar uharteak direla. Hirugarrena da Madril, 56%arekin, laugarren Asturias, 53%arekin, eta gero beste guztiak. Honekin ikusten nahiko argi ikusten dela, naiz eta Euskal Autonomia Erkidegoan egia da batez besteko errenta altuagoa den beste autonomia erkidego batzuetan baino, alokairuan daudenek esfortzu askoz handiagoa egin behar dute Euskal Autonomia Erkidegoko alokairuak oso garestiak direlako, eta alokairuan daudenek bereziki hoiek errenta bajuagoak dauzkatela, seguruena etxe bizitza bat jabegoan dutenek baino, ezta? Nik uste oso datu esanguratsua dela, zelako esfortzu ekonomikoa egin behar duten alokairuan dauden personek. Zer proposatzen dugu legez besteko proposamen honen bidez? Eguneratzea etxe bizitza prestazioak. 17, aipatu dudan 17 hori aplikatuko bagenio hilean 250 euroko prestazioari, izango lirateke 43 euro gehiago hilean. Gure proposamenaren bidez, egin deguna izan da hori borobildu gora 43 eurotik 50 eurotara, eta nik uste idealistak emandako datuak ere balio dezake horretarako, nik uste pizkat esageratua dela, baina borobiltzekotan gora borobiltzea iruditzen zaigu nahiko zentzuduna eta arrazoitua dela, eta beraz horrek ekarriko luke 50 euro gehiago hilean, 300 euro kobratzea bai etxe bizitza prestazio osagarriari dagokionez, lanbidek kudeatzen duena, eta pasaden urtean 32.000 bat personak kobratu zutena, eta baita ere etxe bizitza prestazio ekonomikoa, etxe bizitza sailak gestionatzen duena, eta pasaden urtean gutxi gora bera 1.200 personak kobratu zutena, horiek igotzea 250 eurotik 300 eurora, eta horrek ekarriko luke igoera bat 20%koa. Eta noski, kopuru berezia, lehen aipatu dudana, 2010an zehaztu zena 320 eurotan, hori ere igotzea 20%an, 320 eurotik 385 eurora hilean. Uste dugu nahiko proposamen zentzuduna dela esan bezala, eta prestazioa jasotzen dutenek merezi dutela, azken 11 urtetan etzaielako igo. Beraz, zenbat pertsonari afektatuko dion igoera honek, lehen esan dudan bezala, gehitzen baldin baditugu, 32.800 horiek, gehi 1.200, beste 1.200-ak, 34.000 pertsonaz ari gara, edo familia unitatez, prestazioz ari gara, eta horren inpaktu ekonomikoa izango zen gutxi gora bera 16 milioi eurokoa. Kontuan hartu behar da, Eusko Jaurlaritzak bere aurrekontuetan prestazioetarako bideratutako dirua
€84,5 milioi izan direla azken 2 urtetan, bai 2020ko aurrekontuetan eta baita oraintxe bertan aprobatu diren aurrekontu berrietan. Baina esan behar da, pasaden urtean, ez zirela milioi horiek guztiak gastatu, eta naiz eta, gutxienez nik dauzkadan duela pare bat egun begiratu nituenean datuak, ez zeuden abenduko datuak, baina estrapolazio bat eginez, hasierako 11 hilabeteko datuekin, hirukorregela bat eginez, aterako da, ordainduko direla 6 milioi gutxiago presupuestatu zirenak baino bi prestazioen artean. Beraz, 16 milioi euroko inpakto bat aipatu dut, baina benetan, gutxienez lehen urteko aurrekontuetan, 10 milioi eurokoa izango zen. Dirua da, baina uste dugu pena merezi duela, eta azken ohar bat egingo nuke, eta da, bai gaur egiten dugu proposamen bat etxe bizitza prestazioak eguneratzeko, baina ez dugu uste EH Bildutik hori dela bidea, uste dugu salbuespeneko neurri bat izan behar dela prestazioarena, zerbait subsidiarioa, eta uste dugu gehiegi orokortzen ari dela eta lege bihurtzen ari dela. Uste dugu etxe bizitza legeak ematen zituen tresnak aplikatu beharko genituzkela behingoz, 2015ko etxe bizitza legea, eta esate baterako oso tresna interesgarriak aipatzen zituen lege horrek, edo ematen zituen, etxe bizitza hutsaren kontra borroka egiteko, eta etxe bizitza hutsa merkaturatzeko, eta modu horretan alokairuko etxe bizitza sozial gehiago eskaintzen, ezta? Uste du hori izan behar dela bidea. Eta interesgarria da, azken datuak ikusten baditugu, Jaurlaritzarenak, esaten du, pasaden urtean, zeudela, 34.000 etxe bizitza huts kudeagarri Euskal Autonomia Erkidegoan, 34.000. Kudeagarri esan nahi du, momentuan ez daudela ez salerosketan, ez daude eskaintzan, eta ez daude ez da ere hondakin egoeran ere. Beraz, 34.000 etxe bizitza huts, eta lehen, konturatzen bazarete esan dut, 34.000 prestazio ematen ari garela. Pixkat argiago ikusteko, 34.000 prestazio ematen ari gara, eta 34.000 etxe huts dauzkagu. Nik uste datuak erraz gurutzatu daitezkela eta ez dudala krokiz bat egin behar, ezta? Beraz, esan bezala, gaur egiten dugun proposamena uste dut pragmatismotik eginda dagoela, arduratik, uste dut beharrezkoa dela politika sendoagoak egiten ditugun bitartean prestazioak eguneratzea, baina bihartik aurrera uste dugu etxe bizitza legea aplikatzeko garaia daukagula, eta besteak beste, iruditzen zaigu, etxe hutsaren kontrako borroka, behingoz martxan jarri behar dela.